Donostia beti izan da hiri bizia. Itsasoari begira hazitako hiria. Auzo, kale, plaza eta pertsonek osatutako hiria. Donostiaren istorioa euskaraz idatzi da betidanik. Euskara Donostiaren parte izan da beti. Hiri honen arnasa, oroimenaren oinarria, nortasuna. Euskarak Donostian oztopo asko gainditu izan ditu, batzuetan isildua, etxe barruan entzutera mugatua. Euskara bizirik mantentzea zen erronka. 70 eta 80ko hamarkadetan euskara berpiztu zen Donostian. Ikastolak zabaldu ziren, euskaltegiak sortu ziren, kaleetara zabaldu zen. Euskal kultura eta hezkuntza euskaldundu ziren, Donostia biziberritu zen. Ez zen goizetik gauera gertatu. Ez zen berez etorri, gaur garena, gure aurrekoek egindako bideari esker gara. Izan zirelako gara, garelako izango dira. Azken hamarkadetan, euskarak aurrera egin du Donostian. Gaur, donostiarren bi herenek euskara hitz egin edo ulertzen dute. Inoiz baino donostiar gehiagok euskara hurbiletik bizi dute. Baina ezagutza ez da nahikoa. Hizkuntza bat erabiltzen dugunean biziberritzen da. Entzuten denean, erantzuten denean, lehen hitzean agertzen denean, egunerokoan erabiltzen denean. Donostia aldatuz doa. Garai berrietara egokitzen da. Anitzagoa da. Mugikorragoa. Digitalagoa. Globalagoa. Gaurko Donostiak ere euskalduna izan behar du. Erronka honi aurre egin behar diogu. Hiztun aktibo bilakatuz eta euskararen ezagutzatik erabilera jauzi eginez. Erronka kolektiboa da. Donostiar guztion erronka. Hemen jaio direnena. Beste nonbaitetik etorri direnena. Euskara etxean jaso dutenena. Ikasten ari direnena. Erabiltzeko pausoa ematen ari direnena. Donostiarra izatea Donostia barrenean sentitzea da. Donostiarra izatea Donostian bizitzea da. Donostia bizitzea euskaraz bizitzea da. Plan bat behar dugu. Norabide bat behar dugu. Aukera bat behar dugu. Donostia euskaldunagoa egiteko. Donostia biziago bat egiteko. Donostia denon artean egiteko. Donostiarrak izateko. Euskara hitz eginez, donostiarra sentitzen naiz. Nirekin euskaraz egin mesedez. Euskara etorkizunaren hizkuntza da. Euskarak Donostia ulertzen lagundu nau. Euskara zaintza hurbilago egiten du. Donostiarra naiz eta euskaraz egin nahi dut. Egin ditzagun elkarrekin Donostia euskalduntzeko urratsak.